martxoko osoko bilkurari hasiera eman diogu. Hemen gaude doz gainera, Aritz Larrañaga telematika. Lehenengo puntua, aurreko bilkurari dagokionak zirriborroa onartzea hala badagokio. Inok badu zerbait esateko, zerbait ditzeko, zerbait komentatzeko. Orduan, akta onartua gelditzen, ezta? Hau batasuna. Bigarren puntua. Alkatetza dekretuen kontrola. Badago zerbait komentatzeko, edo esateko, galdetzeko? Ez. Moduan, hirugarren puntura pasako gara, eskari eta galderak. Badago zerbait galdetzeko, esateko, komentatzeko? Ez. Bueno, honekin orduan, martxoko osoko bilkurari bukaera emango. Gogoratu, apirilean ez dugula osoko bilkurarik izango, eta hurrengo osoko bilkura maiatzaren 29an izango gara. Bertan ikusiko dugu elkar, arratsaldeko 7. Eskerrik asko guztioi eta maiatzera.